Kamile sendagilearen gana doa. Aizu hartxiki, amak sendagilearen gana eraman behar nau gaur. Sendagileak ziztak ingomen dit, baina ez omen du minik ematen. Baina nik badakit, min handia emango didala. Iratik esan dit, arantzak baino min handiagoa ematen duela. Sendagileak goxoki bat eman zion gero iratiri. Baina amatxok ere goxokiak ematen dizkit eta ez diziztarik egiten. Ama, deitu dio Kamilek eskaleran bera doala. Hartxikiak esan dit, nire ordez bera joango dela sendagilearen gana. Eta gainera, goxokiak harriko dit. Ez ditu jaten eta ez ezkio gustatzen eta. Ez, Kamile, sendagileak zuri egin behar dizu zizta. Ez hartzari. Monekien, esan diot etzenio lautziko, erantzun dio Kamilek, asperen eginez. Handik ordu betera, Kamile sendagilearen itxaron gelan dago. Ama, ziztegin ondoren, zuloak eldituko altzait besoan betiko, galdetu dio haupeka. Zuloa? Ez, hori burutazioa, puntutxo txiki bat baino ez zaizu geldituko. Eta negarrasko egiten badut sendagileak goxokia emango aldit. Jakina kutxuna. Handik gutxira, Kamile sendagilearen aurrean dago eserita. Xiringari begira dago, eta gogor estutzen du hartxikia besoetan. Beldurtzara, galdetu dio sendagileak. Bai, apur bat, erantzun dio Kamilek lotxati. Lasai, min pixka bat ematen du, egia da. Baina berehala pasatzen da. 3 esaterako amaitu dut. 1, 2, 3, kitxo, esan du sendagileak irribarra eginez. Ez dit ila minik eman, esan du Kamilek oso harro. Goxoki bat emango didazu orain? Ene, sentitzen dut, baina atzo arratsaldean amaitu zitzaizkidan, eta ez dut gehiago erosteko astirik izan. Lasai, berdin dio, esan du Kamilek. Amatxok lehen eman dizkidanak ekarri ditut. Nahi alduzu bat?